Astera guaz. Listo daukazu dan, ezta? Bai. Vale. Bueno, lehenengo puntua, 2021ko martxoaren 17 izandako batzarraren akta onesteko proposamena. Ez daukagu esebe, ez dana daukagu bideoakta baten jasota, beraz, onartutzat emongo genduke, ezer ez badukazue esateko. Vale. Urrengo puntua izango litzateke 2020ko abenduaren 30ean Kontseilu Artezkariak onartutako lanpostuen balorazioa berraztertzeko errekursoak. Bueno, honek dire, joan dan batzordean batzuk pasatu genduzan, honek pendiente lotu ziren arrazoi simple bategaitik, postu honetan errekursori jarri ezeben jendea baegoan, beraz legez eten egin barzan epea, beste kidek, lanpostu horretan egozan beste personak, errekursorik aurkeztu ezeben personek, alegaziorik edo zeu zer esan gure eben. Beraz, eten egiten zanen prozesua, alik eta beste guztiek ezer esan artean. Orduan, epea emon jaken, eta orain, bigarren txandau ekarri bar doguz. Lehenengoa izango litzateke animatzaile soziokulturalaren errekursoa, eta, bueno, danak aztertuta, proposamena da, langileonek aurkeztutako berraztertzeko errekursoa ez estea. Beraz, bozketakera pasatuko ginateke, ez estaketa... Barkatu, eguke hitzen nahi dugu puntu honen inguruan. Binot. Bosketa hazi aurretik edo, pentsatzen gona azalpenen bat emango zenuela. Gure kasuan, nik azalduko taraintze bertan, gure posizio politikoa gai honen inguruan, aurretik ere aurreko Artezkaritza Kontseiluetan hitz egin dugu gai honen inguruan, baina, osatuko litzaiguke oraingoan ere azaltzea. Lehenik eta behin, esan behar dugu Artezkaritza Kontseiluaren egun aldatu duzuela formaldetik, eta, gure aburuz, kulturretzearen zuzendaritza gauzak epe barruan egiteko gaitasunaz berazten du honek. Eta aldi berean uste dugu ere gure oposizio lana oztopatzen duela honek. Gainera azaldu nahi dugu Artezkaritza Kontseilu honen azken bideoakta, web orrialdean eskegita daukazuen azken bideoakta, abenduaren 9koa dela. Ez dago ondotik izandako abenduaren 30koa ez dago eskegita, ez da urtarril, otzail, ez da martzokoa ere ez. Beraz, eskatuko genuke mesedez, horiek web orrialdean eskegita egoteko. Gainera, kasualidadez, gaur handuko dugunaren gaiarekin zerikusi estua daukate aurreko batzordeek. Beraz, eskari formala egiten dugu, hori jartzeko. Gero, txostenean aipatzen dituzuen, ebazpenak ere, dekretuen datu basean egon gara bilatzen eta ez daude. Beraz, gustatuko litzaiguke ere, kontrastea egin dugu eta ez ditugu topatu inondik txostenean bertan aipatzen diren ebazpen horiek, beraz eskaria ere egingo genuke, horiek eskegitzeko. Gainera, proposamenak ekartzen dituzue, baina berez langilek banak eta modu pertsonalean egindako elegiteak dira hauek. Beraz, uste dugu banan bozkatu beharko genituzkela. Beraiek egin dute modu pertsonalean eta banakakoan, eta uste dugu Artezkaritza Kontseilu honek errespetua merezi diela langile guztiei banaka bozkatzeko. Beraz, horretarako ere eskaria egiten dugu. Eta laburbiltzen forma aldetik, uste dugu gauzak hobeto egin daitezkela. Mamiari eta edukiari dagokionez. Esan dugu, lehenengo puntuan edo, lanpostuen balorazioa egindako legitetan, aurretik ere esan dugun bezala hemen, aurrekoan 4 izan ziren, oraingoan 11, eta gainera ezin dugu aipatu gabe ere utzi, eta ez genuke utzi nahi aipatu barik, euskaltegiko irakasleen egoera. Oraindik ere, balorazioen bidez ere, honi ezaiona bide eman. Udal gobernuak esaten du balorazio enpresa komitearekin bere momentuan adostu zela, guk abenduan orduan ezan genuen bestelako bertsio bat genuela, ofizialetik apur bat urruntzen zena, izan ere argi helarazi ziguten negoziaziorik ezela egon edo bentsat ez adostasun osoa, ezta? Egon zen baldintza eta ondorio bat, ez baduzue hau onartzen, ez duzue kobratuko urteko soldata dagokizuen soldata igoerarik. Eta baldintza horren ondorioz,
hain zuzen, nola baiteko men egin zen egindako proposamenari. Eta, ordutik gertatutako guztiek uste dugu bertsio hau indartzen dutela. Balorazioa azkar eta presaka onartu zen, eta hori ere hemen esan genuen, horren adierazgarri izan zen abenduaren 30ean onartu zela 2020ko abenduaren 30ean urte bukaeran. Egia da, komiteak ere horrela azaldu du, beraiek erratu zirela men hori egitea agian ez zela izan egokiena, denborarik ere apenas ez baitzuten izan horretarako eta soldata egoera galtzearen presioa, oharra, abizua ere bazegoen. Baina gaur hona boskatzera ekartzen dituzuenak, horien inguruan gustatuko litzaiguke ere balorazio bat egitea. Lehenengoan uko egiten diezue 4 langileen elegitei, programatzaile eta kultura arduradunen elegiteei, balorazioak berdin baloratzen duelako, domeka batean gaueko 11etan lan egitea, edo astelehenean goizeko 11etan lan egitea. Balorazioak berdin baloratzen ditu hori. Gure kasuan, ados gaude langileek egiten duten elegite horrekin, eta gure kasuan proposamenari ezezkoa bozkatuko diogu. Nahiz eta zuek esan berari askoa dela lanpostu horiek dakarrena, uste dugu badaudela beste modu batzuk hori baloratzeko, eta agian ez dela izan behar soldata kontuan edo danadalakoa, bezik eta denboran. Bestalde batetik, balorazio honek, emaitza dauka eskutuko soldata jaitziera bat. Egun dauden langileek ez duten apairatuko, baina bai ondoren etorriko liratekenak. Eta, kasu honetan ere jarri genezake ebazpenaren oinarriak onartzen dute ez dagoela ordutegian aniztasunik onartzen, lanpostu egokitutako lanpostu deskribatzen den horregi. Esaten duzuenez, langileekin batera egindako lana da, galdetzen diogu gure buruari langileak ados ondo ikusten edo ados egon diren, edo ondo ikusten zuten ordutegian aniztasun hori ez baloratzea. Baita esaten dute, proposamenen baita esaten da, proposamen ebazpenak berriz ere langileekin negoziatu eta adostu dela, galdetegian parte hartu dutelako, baina badirudi berriz ere ez daudela oso ados honekin, zergatik ote. Eta uste dugu garrantzitsua litzateke horrelako gaiaren inguruan ere, Artezkaritza Kontseilu honek horretarako gaitasuna badauka, langileak hartza eta eurek beraiek azaltzea euren elegiteen nondik norakoak eta euren arrazoiak ere honen inguruan. Eta, bukatzeko, proposatzen zaigu liburutegi administrarien 7 elegiteak onartzea, bere lanaldia ez zelako benetan baloratu, gaizki eginda zegoelako, eta gure galdera berriz ere bada ia langile horiekin hitz egin bazen, negoziatu eta adostu egin bazen. Zelan da posible 7 langilez berberean, kasu horretan berberean akartze egitea. Eta, honekin guztiarekin, gure posizioa gai honen inguruan eta balorazioaren inguruan ere berresten dugu, uste dugu elkarrizketa benetan ez zala izan esaten den bezala eta inposizioaren bidea nola baitere urratu egin zela. Eskerrik asko. Beste inok ezer esan gura dau? Bai, Carolina. Bueno, muy brevemente, y vamos a hablar después de la votación, porque nosotras, como la vez pasada se votaron los recursos de manera individual, pues asumíamos que se iba a hacer lo mismo. Espero que sea así, por eso no lo comentamos, porque la vez pasada se hizo así. Brevemente, ya sabéis que desde el Elkarrekin Getxo nos había parecido que todo este proceso de la evaluación de puestos de trabajo se hizo sin la participación deseada. Entendemos que se han realizado una serie de acciones, pero que hay varios trabajadores que no han estado conformes con esta valoración de puestos de trabajo. Y la prueba la tenemos aquí, o sea, hablamos de 11+4 alegaciones que se han presentado, que para nosotros son un número importante, que lo que comprueba es que el proceso no se hizo como se tendría que desear. Entendemos que ahora no nos vale de mucho, o sea, quejarnos un poco de lo que ya se realizó, porque ya lo hemos hecho en diversas juntas rectoras, pero lo que sí queremos pedir es, a manera de ruego, o no sé si de consejo, que no se vuelvan a hacer este tipo de procesos de esta forma. O sea, nos estamos dando cuenta que han habido una serie de carencias importantes y creemos que eso tiene que servir de enseñanza para futuros procesos.
Hay trabajadores disconformes, se podría pedir también que desde esta Junta Rectora o desde la misma dirección del Aula de Cultura se acerque a todas estas personas. Yo sé que estamos recibiendo las alegaciones y que hoy se estiman unas y otras no, ya entenderemos por qué unas sí y otras no. La vez pasada se desestimaron todas las que se presentaron, pero estaría bien de que se retomara un contacto para que se mejorara la situación de todas estas personas en la medida de lo posible. Muchas gracias. Beste inok, ez esaterik? Bueno, a ber, lehen esan da zer, epeak, kulturretzearen ezgaitasuna gaiak epean ekartzeko, eta bar, izan ere, epean gagoz, eta horregaitik batzorde honen aurrerapena, epe barruan egon alizateko. Epe barruan, dagokion egunean, egingo bagendu batzordea, eta ebazpen honek ebatzi, epez kanpo egongo ginateke, eta orduan egongo ginateke kulturetzearen lan egiteko kapazitate eza adierazten. Aukera bakarragoan, ez ohiko batzar bat gaur konbokatu eta etzi ohikoa. Beraz, egiten dena da, ohikoa aurreratu egin genkelako. Efizientzia bilatu behar da eta lankideen eta langileen orduen lanak eta kargak eta barbe kudeatu behar dira. Batzorde bat errepikatzea, ez dauka zentzurik 48 orduko epe baten beste alternatiba batzuk eukita. Beraz, kulturetzeak epeak kudeatzen dakizala, usteot erakutsi dagoela. Gero, aktena, eskatuko dutzagu dagokion arloari, ia zergaiti dagozan, ez dagozan, edo hori ikusiko dugu, dagozan edo ez dagozan, konpontzeko. Gero, bain de barriro esan da, hau soldata igoera bat izan da, lanpostu balorazio bat ez da soldata igoera bat, ez da. Askotan azaldu da hori, balorazio bat ez dala soldata igoera estandarizatu bat, baizik eta daukagun erakundearen egoera aztertzeko, ikasteko eta egokitzeko lanpostu bakoitzari dagokion soldata. Eta hori manualean jasotzen da. Argi eta garbi azalduta dago hori. Kasu batzutan soldata igo egiten da, beste batzutan ez da igotzen. Sin más, ez dago besterik. Langileek parte hartu ez dabenak, danak uki dabe aukera, euren nibelean parte hartzeko. Eta egoera bakotza bere nibelean dinot, batzuk titulo personalen egin dabelako, kuestionarioak eta banatu deutzagu zanean, euren usteak esan dabez, egia da, langile batzuk uste ben, gerentea baino puntuazio gehiago uki berrebela. Euren formulario bete bezanean. Evidentemente, ez. Evidentemente, ez funtzioak ez direlako berberak. Batzuk uste dabe, gerentea baino erantzukizun gehiago daukiezala, adibidez. Edo administrazio burua baino erantzukizun gehiago daukiena. Horrek, logikamente, gauza batzutan ez esango jake. Zer gehiago esatera ninoian? Eta evidentemente, Karolinak esan dauen moduan, kasuak banan bozkatzen joango gara, inondiko arazo barik. Eta ordutegiena, programatzaileen ordutegiena. Hemen egin dana da, manualak ondo esaten dauen moduan, ordutegi bakotzari nivel bat emoten jako. Noizean behin, gabaz lanean egotea, ez dau esan gura nivelik altuena honbar jakona. Media bat da. Ez dagoz astebururo eta egunero. Gaur, ez dira gongo, gaur pandemia sasoian gagozalako eta toke dekeda bat daukagu. Edo ordu murrizketa bat daukagu. Baina egoera normal baten, astelen martitzen, eguazten, arrunt baten, ez litzateke ez gaubeko 11etan lanean egongo. Lantzean behin dagoz, asteburu batzutan gabaz lan egiten. Lantzean behin, ez orokortasun baten. Eta horregaitik, manual horretan, grado diferenteak egozan, puntuazio diferentean, noiz
noizbehinkakotasun hori edo orokortasun hori puntuatu ahal izateko. Beraz, ez da bardin puntuatzen gaueko 11etan edo 8etan zapatu baten lanean egotea. Edo domeka baten goizeko 11etan. Ez da bardin. Modulatuta dago hori manualean. Eta hori da jaso daben puntuazioa. Beste gauza bada, inoiz gaueko ordu ilunetan sartzea. Baina hori ez da egunero egiten daben ordutegia. Hor media bat dago eginda. Beraz, bueno, animatzaile soziokulturalaren errekursoari bozkaketa emango dutzagu. Bai, pertsona bakarra da. Postu honetan pertsona bakarra dago. Nahiko nuke erantzun nahiko nizuke labur esandakoari. Alde batetik esan duzu hori ezgaitasuna eta aurreko hilabetean ere ekartzerik zenukaten. Ez, azaldu dut lehen zergaitik ez genduzan ekarri aurreko batzordean. Bale, bueno. Alegazioak egin da bezan persona horrek, euren postuarekiko egin dutzie alegazioa. Baina postu horretan dotazio gehiago dagoz. Beraz, beste dotazio guztietan dagozan personei esan behar diake, aizu, zure lankideak, zure postuari egindako errekurso egin dau. Jakitun jarri behar dugu, persona horrek bere eskubidea bere defendatzeko. Defendatu dagia esan, eta orduan legez behartuta gagoz epea etetzera. Bale, oso ondo. Denbora gazere abizartzeriko bazen eukatela, edo aurretik esaterik zen eukaten. Urrengo batzordeak gaur izango litzateke, gaur. Ze bihar da azken eguna egin alizateko. Esaten nabiena da, aurreko astean jakin izan genuen egun aldaketa, bai. Horrek suposatzen duen guztiarekin, besterik gabe. Eta hori da, nik uste dut, aipatu, berez, artezkaritza kontseilua osatzen dugun kideko ere errespetu bat, bintzat denbora gehiagogaz jakitea. Aipatu duzu, balorazioa ez dela soldata igoera bat, argi daukagu, prozesua zizenetik, jarraitu dugu prozesu hau, eta badakigu ez dela igoera edo soldata igoera soil bat. Erantzuten diola antolaketa eta eraginkortasun nahi bati edo bide bati. Eta horren kontziente bagara, bai? Kontua da horrek ez duela inondik inora gure posizioa edo behintzat nola burutu diren, nola gauzatu den balorazioa kontseiluetan ez duela lausotzen. Gure posizioa zargi da, uste dugu prezaka eta korrika onartu den balorazioa dela honakoa. Eta horrek ekarri dauela hein handi batean, benetako elkarrizketa hori agian horren benetakoa ez izatea, edo benetan adostasun edo zenbait, edo berariazko edo artezkaritza kontseiluek dauzkaten, erakunde autonomoek dauzkaten, berariazko ezaguarri horiek ere aintzat esartzea. Ordutegiaren aipatzen duzue, manualak, eta horrela ikusi dugu balorazioak ez duela, berdin baloratzen du, egongo dira graduak. Baina benetan, ez zaio benetako pisua edo eman barko litzaioke pisua ematen ordutegi anistasun horri. Eta hori kulturretzean bereziki gertatzen den zerbait da. Beraz, esandakoa ez naiz errepikatuko, baina dinot, uste dugu beste modu batean egiterik bazegoela eta beste epe batzuetan eta beste lanketa modu batekin. Beraz, besterik gabe, banaka bozkatuko dela posten gaitu, uste dugu horrela izan behar dela, bakoitzari erantzun behar izatea banan-banan. Listo. Orduan, bozkaketara pasatuko gara. Ezeskorik, ez dago, abstentziorik, bai, baina langileen lehen esan dut. Oraintxe gagoz, animatzaile soziokulturalaren postuan. Postu horretan dotazio bakarra dago. Bakarra. Persona bat bakarra dago. Honena, hau bozkatzera goaz. Ezeskorik?
abstentziorik, Elkarrekin Podemos eta Alderdi Popularra, eta baiezkoak Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista. Hurrengora joango ginateke, honetan izango litzateke, kulturretxe programa eta arduradunak. Honetan hainbat dotazio daukaguz. Hasiko ginateke lehenengo personaren botazioagaz, kontsulta bat egin behar dut. Helio Pérez dela eta izenak esan dudaz, edo ez? Inizialak esan bakarrik. Inizialak bakarrik esango dudaz, bada espada be, datu babesen kontua dela eta, Así que bada espada, inizialak esango dudaz. LM Ruizen errekursoari, oneri be, ezeztatzea proposatzen dugu. EH Bildu ez, abstentziorik, Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos, eta baiezkoak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista. A ver. Hurrengoa egingo genduke, postu berbera, dotazio ezberdina, eta honetan izango litzateke ISI langilea. Gauza bera, hori da. Orduan, postu berbera, dotazio ezberdina, eta hau izango litzateke ISI langilea. EH Bildu, abstentziorik, Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos, suposatzen dut? Hala, Karolina, eskualtzatu dozu? Baiezkoak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista. Hurrengoa izango litzateke postu berbera dotazio ezberdina. IEA izango litzateke. Gauza bera, ezeztatzea dakargu. Beraz, ezezkoak EH Bildu, abstentzioak Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos, eta baiezkoak Eusko Alderdi Jeltzalea eta Partido Sozialista. A ver. Hurrengo izango litzateke ja, hurrengo puntua, liburutegietako administrariak. A ver, hemen hainbat dagoz. Lehenengo puntuan, puntu honetan, kulturetxeko programa arduradunak bozkatu ditugu guztiak? Jakita harren, Errekursoak 3 bozkatu duguz. Orain joango ginateke administrarien gara... joan esaten. Liburutako administrarien kasua. Hurrengo langilearen inizialak AGA. Eta honetan proposamena da errekurtsoa baiestea eta administrazio publikoan administrazio prozedura erkidearen urriaren bateko 29/2015 legearen 47.1 artikulua jarraituz, egindako balorazioa 2.5 faktorari, ordutegi edo lanaldi aniztasuna dagokionez eta liburutegi administrari lanpostuari esleitutako berariazko osagarria erabat deusesa dela deklaratzea jarduketen atzeraginarekin. Beraz, honetan esan dugu, iniziala esan dugu, AGA. Eta ezezkoak ez dago,
Abstentzioak Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos, eta baiezkoak EAJ, PNV, Alderdi Sozialista eta EH Bildu. Hurrengo siglak esango gustazu? Bai. Hurrengo siglak dira IAL. IAL. Gauza bera, ezeskorik ez dago, abstentzioak Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos, eta baiezkoak Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Sozialista eta EH Bildu. Vale, hurrengo siglak JCA. JCA. Ez dago, abstentzioak Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos, eta baiezkoak Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Sozialista eta EH Bildu. MTB. MTB. Gauza bera, ulertzen dut? Ez dago, abstentzioak Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos, eta baiezkoak Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Sozialista eta EH Bildu. VLS. Ezeskorik ez dago, abstentziorik Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos, eta baiezkoa Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Sozialista eta EH Bildu. Vale, orain ja joango ginateke liburutegiko administrariak amaitu doguz, joango ginateke 18.4 liburutegiko administrari laguntzaileak. Hasiko gara, hori, lehenengo iniziala JDM. Eta proposamena, berbera da, aurrekoaren berbera, berraztertzeko rekurtsoa baiezte eta administrazio publikoan administrazio prozedura erkidearen urriaren bateko 29/2015 legearen 47,1 artikulua jarraituz egindako balorazioa. 2.5 faktoreari ordutegi eta lanaldi aniztasuna dagokionez eta liburutegietako administrari laguntzailea lanpostuari esleitutako berariazko osagarria erabat deuseza dela deklaratzea, jarduketen atzeraginarekin. Beraz, JDM, ezeskorik, ez dago, abstentzioak Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos, baiezkoa Eusko Alderdi Jeltzale, Alderdi Sozialista eta EH Bildu. Hurrengo zik? NTFE. Izen konposatua da, FE. Ederto. Ezeskorik ez dago, abstentzioak Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos, eta baiezkoak Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Sozialista eta EH Bildu. Beraz, puntu honegaz, errekurtzuen puntuagaz, amaitutzat emongo genduke. Presidentearen informazio esparrura joango ginateke, eta honetan daukagu kulturretzeko laguntza batzordea osatzeko artezkaritza batzordeko kideak izendatzea. Bueno, lantalde hau, batzorde hau eratu behar dugu, batekizue udaletxean existitzen den batzordea da, eta beste erakunde batzuetan be osatzen gabiltz, eta oraingoan kulturretxeari be badagokio batzorde honegaz hastea. Gure proposamena da, parikide izan behar dagoenez lankide eta alderdi politikoen artean, batzorde honetako kide berberak izatea talde honetako partaideak,
eta kontrakorik ez badinozue. Beraz, ondo ikusten baduzue, gure proposamena izango litzateke hori, bestera, astebeteko epea emoten dutzuegu, zuen kideak proposatzeko eta ebazpena zuek dinozuenaren hildo berean egin ahal izateko. Guretzako logikoena iruditzen jakuna da, batzordeko kideak izatea, baina beste izenik ikusten baduzue egokiago zuen partetik, zuen esku geratzen da hori. Bai, Carolina, esan. Nosotros solo como pregunta, ¿esto incluiría también a las personas suplentes? Lo comento porque la comisión de ayudas pues implica otros horarios, etcétera, entonces, para que no fuera tan cerrada. O sea, que podemos nombrar personas suplentes como hay en este Consejo Rector. Hori da, logikamente batzorde suplentak ordekoak eukiko zendukiez, eta gure proposamena da, zu honetan titularra bazara, zure lankidea dan Paula, zure ordezkoa izatea. Baina kontrara izan beharko lukela uste badozue, hori zuen esku. Vale? Bueno, beste gai batzuen informazioa luzatuko dutzuet, hau garrantzitsuna izan da, baina, bestea egunekotasunaren barruan sartuta dago zenez. Badakizue, dantzerti eskola, arte dramatiko goi eskola, gure hartan egon zala joan dan hilabetean, zuetariko askok aukerok izan duen ekitaldia bera ikusi ahal izateko, eta, balorazio moduan ikusten dugu, ekintza polita izan zala, aberasgarria, bai guretzako zein dantzertiko ikaslentzako, gauza asko ikasi ahal izan duguz, lehenengo esperientzia izan da holan egoitza bat eukinda, ez dugu, orain arte ez dugu euki holangorik, musike barrik aukera horrek emoten dozkuz, eta, apurkan hasiko gara holango esperientziak eukiten. Izan ere, arrakastatxo izan zen, egin ebezan gero publikoarentzako saioak, aforoak eta bete egin ziren, gonbidapen guztiak banatu ziren, eta, esan genke, bai publikoa zein gu kulturretzen moduan zein dantzerti, posik egon karala esperientzio negaz, eta, espero dugu, holango gauza gehiago egin alizatea, bai, getxotarrentzako ona dalako, ikuskizunak daukiezelako, eta bai mundu honetan sartzeko dagozan persona guztiak, ikasten dagozan persona guztiak, euren formakuntzarako esperientzia ona dalako, bere kurrikumulerako, holango gauzak egitea, onuragarria dalako. Eta izan ere, euren kurso amaierako proiektua izan zen, beraz, zoragarri. Gero, beste ohartzu bat, kultur sorkuntza deialdearen esleipenagaz gagoz. Momentu honetan, 40 beka esleituko dira. Honetan esan beharrekoa, momentu honetan gagozen notifikazio guztiak egiten, irabazi daben guztiei esanez, komunikatzen, beka hori jasoko dabela, diru laguntza hori jasoko dabela. 3 laurdenak getxotarrak dira, honek ez dago esan gura, beste laurden hori, getxorekin harremanik ez daukienek, baizik eta egin daben lana, getxoren inguruan dela eta puntuazio oso ona lortu dabela. 150 emakumeak eta beste 150 gizonak izango dira. Urte amaiera arte eukiko dabe euren proiektu osoa gauzatzeko epea. Momentu honetan, esan beharko duzkue, beka hori edo diru laguntza hau onartzen daben, edo ez daben onartzen, beraz, inok onartuko ez balu, segurantzean, movimenturen bat gertatuko da. Baina, ez dugu uste, gertatuko da. Gero, ogasun batzorde honetan, kreditu osagarri bat eukiko dugula ikusiko dozue, hain zuzen lehenengo kapituloa osatzeko. VPT prozesu honek eragin batzuk euki dauz, esan dugu moduan erakundea ezagutzeko erraminta bat izan dela, gure barrutazio batzuk begibistan jarri dauz,
genkian, behar zirena, baina are gehiago prozesu honetan ikusi ahal izan da, eta gure helburua izango da postu berri batzuk sortzea kulturretxe barruan, eta izatez dagoeneko bagagoz sindikatu ikaslanean postu berri horren prozesu horretan sartuta postu horrek sortzeko. Euretariko bat izango da kulturretxeko infrastruktura eta teknologiaren inguruko mantenua eta egindagian, produkzio eta mantenuko lankide bat izango da. Eta gero eukiko dugun beste postua izango da kultur teknikari laguntzaile baten postua. Momentuz, horrekaz gagoz eta horrek egiten joango gara. Baina kapitulo bateko esparruan lan eukiko dugu urte honetan eta apurkan gauzatzen joango gara. Eta gero egongo da beste dación de cuenta bat, 30.000 euroko kontuen mote bat, liburutegitarako funtzak erosteko. Badakizue, Getxo Ekinesen barruan sartu genduala ekintza bat, herriko liburutegitan eta erosteko liburutegiek behar da bezan funtzak hornitzeko eta espiritu horregaz beti egiten dugu lan, baina aurten are gehiago egoera zindan ikusita, eta Getxo Ekinesen barruan daukagu, beraz horretan beste aurrera pausu bat. Gero musike barriko programa agenda deialdiagaz batera bota dutzuegu, ikusiko zenduen hor apurkan Getxo Ekineseko ekintza batzuk agertzen direla. Sasoi zeldu jakun akordioa programa barruan sartu ahal izateko, eta horria dagoeneko ikusiko dozuez programa batzuk direla birprogramazioko konpromesu hartu gendueneko, programa batzuk birprogramatuta dagoz, eta beste batzuk programazio deialdia egin genduan, eta horretariko ekintza batzuk bertan egongo dira. Agendan ja badaukaguz. Beste gehienak segurantzean urteko azken agendan agertuko dira, eurek azalduztutako datak sasoi horretan egongo diralako. Beraz, agenda honegaz, gure helburu nagusia da getxotarrek kulturaz disfrutatzea eta getxotarrek eurak sortzaileak izan daitela. Beraz, uste dugu apurkan flanko guztiak betetzen goazela gure ohiko programazio barruan. Gero, beste gauza bat, Getxo Ekinesen barruan badaukagu landuta Getxoko aste kulturalak, hor daukaguz, bagagoz batzordekaz lanean, aste kultural honek osatu alizateko, eurekaz gagoz lanean, deialdia eta eta zelan egin, zelan ezin dugun egin, aukera guztiak aztertzen. Beraz, gaur arte eukien eurek epea euren proposamenak botatzeko, eta orduan, aztertzen joango gara, zelan doazan proposamen guzti honek. Eta gero, dantzaren nazioarteko eguna izango litzateke orain, ohikotasun baten barruan ezin izango da egin, baina dantza eskola guztiekaz betiko moduan harremanetan gagoz, egun hau zelan egin, zer egin aldugun, era diferente baten egin alizateko. Eta igual momenturen baten ikusiko dozu herriko parteren baten dantzari batzuk dantza egiten, baina bideoak grabatzen egongo gara, danon artean bideo polit eta oroigarri bat egitea erabaki dalako. Euren gatz ikusten eben ohikotasun baten barruan nazioarteko egun hau egitea, eta bideotxu batzuk egiten egongo gara. Así que, izan leiteke, momenturen baten, herriko txokotxuren baten, dantzariren bat ikustea, eta kamara eta soinu teknikaren bat inguruan, eta izango da hori egiten gagozalako. Eta hau Getxo Ekinesen barruan daukagun ekintza bat da, beraz, honegaz apurkan, danon artean hartutako konpromesuagaz,
aurrera egiten. Datorren hiletako programazioa be joan jatzue, eta aurreko programazioaren emaitzak be horre ukido zuez, eta nik uste dut honen inguruan, puntu honetan, ezer gehiago esteko dela. Bale? Ez dakit galderarik daukazuen edo esteko zuen, ez dago. Bale. Gero, galdezkeak bakarra heldu jaku idatziz, gaur papel asko ekarri dodaz, eta menudo lío de papeles. Bueno, Elkarrekin Podemosek egin dago galdera, irakurriko dozuzu, Carolina? Bueno, no es ruego, es pregunta. Bueno, bai. Vale. Bueno, queremos preguntar sobre que recientemente hemos visto a través de la prensa de una partida nueva de ayudas del sector de la cultura por parte de la Diputación Foral de Vizcaya, y sobre ello queríamos preguntar. ¿Ha extendido la información el Ayuntamiento de Guecho al sector cultural del municipio? ¿Se está trabajando junto con la Diputación para que las nuevas medidas ayuden a paliar la situación del sector cultural? ¿Participará esta aula de cultura en esa radiografía prevista de la que habla la Diputación en estas ayudas? ¿Y en qué medida pueden afectar, beneficiar estas iniciativas al sector cultural de Guecho? Bueno, honen inguruan esan beharra daukat, gaur-gaurkoz Aldundiak ez dauela diru laguntzarik publikatu. Boletinan ez dago diru laguntzarik. Egin dauan gauza bakarra da, aplikazio bat atara, kultureragile bakoitzak bere datuak hor sartu ahal izateko. Izatez, aplikazio hori, orain dela urte 2 uste dut izan dela, udaletxe honetako diru laguntza bategaz sortu zen, eta pilotaje horretan Getxok parte hartu eban dagoeneko orain dela urte 2. Beraz, guretzako ez da barria. Entonces hablamos de que la noticia esta es un titular mero, pero que efectivamente esas ayudas tampoco están estipuladas. Es un titular y no tenemos ningún tipo de... Diru laguntzari momentuz ez dago atara, Aldundia. Diru laguntza honen inguruan gehiago galdetu gura badozue edo jakin gura badozue, Aldundian galdetu, guk ez daukagu horren inguruko informazio hori zehat, ez dago, atarako da bezala? Claro, beti ataratzen dabez, baina zeintzuk zehatz mehatz aldaketarik egongo dan barritasunik dana delakoa? Ondino boletian ez dago ezer publikatuta. Beraz, Aldundian galdetu. Agradecemos la respuesta. Esto también lo vamos a preguntar en la Diputación, pero bueno, sí nos parecerá interesante que cuando salgan esas ayudas pues se tenga en cuenta lo que acabamos de comentar, ¿no? A ver cómo va a ser la colaboración entre las dos instituciones y que se informe de ellas también desde el Ayuntamiento al sector cultural para que estén informados plenamente. Bai, hori arazo barik, guk diru laguntzak ataratzen da bezenan beste erakunde batzuk luzatu egiten dautzegu interesdunei, horretan ez dago arazorik, eta Aldundiak laguntza edo partaidetza eskatzen duzkun bakotzean, gur gagoz, batzarretara gonbidatzen gaituenean, gutariko lantalde osoko nonor, joaten da. Así que, arazo barik. Habíamos hecho una segunda pregunta que tenía que ver con la comisión de ayudas que se ha constituido hoy. La hicimos antes de conocer el orden del día. Simplemente aquí, por ampliar un poco la información, como ya sabemos que vamos a participar en esa comisión, simplemente queríamos hablar un poco de qué tipos de ayudas están planteando hacer en esta comisión o cómo va a ser ese proceso. Udaletzeko berberak dira laguntzak. Bai. Gurean, udaletzeko berberak, bai. Bale, besterik ez badago, amaitutzat emongo genduke gaurko batzordea. Eskerrik asko.